Kaixo. Aner? Txikitzen moduz? Ondo, eta zu? Ondo. Sorpresa, Aner. Bai, ama. Bai. Zintu, espero. Ibili nahiz pentsatzen norretorreko zen. Zein izango da. Guk honi sofen taberna ditzen genion lehen, sofak claro. Kutsin nahi nuen zerbait egin. Dauka garrantzia niretzat. Gazteizek eta kutsik berak. Kutsin bizipen asko esan ditu, asko gona eskale honetan. Kariñoa diot, orduan asko postu nintzen. Kutsin benetan. Euskal Herri osoan kutsin. Ze moduz marika bezala kutsin gaur egun. Ondo egi ez? Baina zarauztik nator, mutil nerabe bezala sozializatu dintzen ezagitan 6 urtera arte ahalik eta disimulatuen. Eta bai izan dela beste giro bat ezagutzea, beste jende bat ezagutzea. Niretzat bada askapen leku bat. Ni goratzen dut garai horretan armairutik atea nintzenean, 15-16 urtekin. Nik uste nuen Gasteizen ez zegoela lesbianik, ez zegoen internetik orduan. Ez nekien nola bilatu. Ezagutu nituen alakoak, zirela Arabako lesbianen asamladak, baina ere ezagutu nituen giroko tabernak. Taberna horiek erdaldunak ziren. Nian nintzen la baska eta hemen nintzen la lesbiana. Ezakit. Zuk uste duzu gaur egun sexilioa ematen dela? Herrietatik hirietara ematen zen bezala? Eukiut mingaiaren puntan hitz hori, eta esan dut ez da ere ez gara jarrikoen dramatika, baina Gasteiz etorri naiz, eta hemen konturatu naiz, beste modu batera irikin daitekela, akaso sexiliatu daitekela orain. Nire referenteak neurri batean dira, nire lagunak, beraikin ondo pasatzen dudan jendea, eta aukera eman dian hau bizitzeko eroso eta gustura. Zuentzat, zer da hori? Gu referenteak bilatu barra nituen, ze ez genituen. Niretzako beti izango dira nire referenteak ala, boio horiek ez, izan ziren ezagutu nituen lehengoak, kariño asko diet eta beti izango diet. Eta garai horretan, ikusgarritasuna, luma borrokatzen genuen. 2006 urtean edo sortu genuen Zitemenos 20 taldea, eta hor hasi ziren beste motatako diskurtsoak ona ekartzen, ez? Transfeminismoa Euskal Herri mailan zabaldu zen, queer teoria, bitartasuna kolokan jarri zen, boieren sexualitatean burrunba bat egon zen, eta guretzako hori izan zen, bizi izan ez genuen erabezaroa, bizitzen hastea. Nik sinesten dut asko, instituzioek exigitu hartzaila eta horiena, baina era berean gure borrokaren muina kalean dagoela eta eragile politiko txikietan eta asamblea transfeminista herri txikietakoetan. Pentsa ezagun hemendik beste hainbat urtera, beste hainbeste eta gehiago egingo dela ez. Hor dago indarra eta hor dago etorkizuna. Egia da mundua asko gehiago ezagutzen dena, bisexualitatea, intersexuala esain beste. Ustut gaurrengo gazte askok bide hori egiteko erramitak badituzuela, baina asko dagoela egiteko ere bai, ez da? Nik ikusten dut adibidez gazteekin borroka batzuk ja eginda daudela orduan beste gauza asko egin behar dira. Uste dut gure armariko berena hori dela, ez da? Gure gorputzak maitatu eta gozatu. Beitu, urte batzuetako aldea daukagu, eta diskurtsoa nahiko antzekoa da. Bai, egia da. Ni horrek ere postu dugu, etorri naiz pentsatuz, segun zeinekin den eta segun zer den Euskalo, de repente defensibara jarri beharrotu dugun baina. Bai, ez da inkontua igual, ez? Ez da inbeste da inkontua, eta hori oso ondo dago esateko, eta ere behira.